eskualde perspektiba baztertu eta interes bereziko jo dituzte egitasmo jakin batzuk bultzatu nahi dituzte. Eta horretarako gure sozietatearen kapitala erabili nahi dute. Nola? Oasoldeako sozietatea Irungo industrialdea esearekin fusionatuz. Horretarako absorzio bidezko fusio erabili nahi dute. Hau da, Irungo industrialdea eseak Oasoldeakoa absorbituko luke. Hori guztia, gastuen balizko aurrezpena aitzaki hartuta aurkeztu dute. Guk egin ditugun azterketen baitan, balizko aurrezpenak hori baino ez dira, balizkoak. Izan ere, lortzen den aurrezpena oso txikia da. Argi dago bestelago interes batzuengatik eman dutela urratsa. Jakin ahal izan dugunez, horren guztiaren atzean, Hondarribia eta Irunen artean dagoen Zubieta eremuan eraiki nahi duten parke teknologikoa dago. Beste bizpairu eremuren gauzapenaz gain, horixe da absorzio honen atzean dagoen benetako helburua. Tamalez, partidu interesak baino ez dira. PSek ordezkariek ezer gutxi egiten dute Eusko Jaurlaritzako gobernuan egon diren artean. Orain, egoera ekonomikoa bultzatuta, aurpegia garbitu nahiak garbitza iruzur honekin. Norabide estrategiko berriak identifikatzeari, muzin egin eta krisiari eraman gaituzten errezetan itzigitzen dute. Pairatzen ari garen krisi ekonomiko larriak, bide berriak jorratzea eskatzen du. Alabeharrez, ildo estrategiko berriak definitzia eskatzen du. Horretarako, behar beharrezkoa da ditugun industrialdeen bilakaera zein izan den aztertzea eta diagnostiko txukuna egitea. Hartara, benetan dauden beharren jabe izango gara. Kasu honetan, guztiz bestela jokatu dute Eusko Jaurlaritzako arduradun politikoa. Nahiago izan dute, krisi ekonomikora eraman gaituzten errezetan intzigitu. Industrialde berriak urbanizatzeko egitasmoa, obra publikoan alegia, izugarrizko dirutzak inbertitzeko prest daude beharrik badagoen edo ez jakin gabe. Bitartean, eskualdean dagoeneko eraikita eta berrikuntza beharrean dauden zaharkitutako industrialdeei laguntzeko eta lehiakor bihurtzeko egitasmo bakar bat bultzatzeko ez dira bai. Kutsu elektoral garbia duen iruzurra da. Hau guztia hauteskundeen markoan ulertu behar da. PSek ez du ezer egin azkenengo hiru urteetan. Eusko Jaurlaritzako hauteskundeak hurbiltzen ari direnez, zerbait saldu beharrean aurkitzen dira. Krisi ekonomikoari aurre hartzeko egitasmoak martxan dituztela justifikatu nahi dute. Horretarako, industrialdetako kapitalak batu eta euren interesekoak diren zenbait egitasmotara bideratu nahi dute. Noski, beste eskualdeen kontura. Horixe da, guk pairatu behar duguna. Indarrez hartutako erabakia, kontsentsuari muzin eginez. Gaur goizean hartu den erabakia, kontsentsurako inolako saiakerarik gabe burutu da. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta kide garen udalak ez dituzte kontuan hartu. Gure iritziei muzin egin diete. Desadostasuna agertu dugun bakoitzean, indiferentzia azaldu eta edonola ere fusioa egingo zutela adierazi izan digute. Horretarako sozietatean duten 1,51%-az baliatu dira. Beraz, Bidasoako egitasmo jakin batzuk aurrera atera ahal izateko, gure eskualdeari fusio inposatuko zaio. Atzera bueltarik gabeko urratsa da. Zoritxarrez, ondorioak oso kaltegarriak dira. Naiz eta operazioak koiunturala diren, ondorioak latzak izan daitezke sozietatearentzat. Eskualdeko perspektiba galtzeak norabiderik gabe utzi dezake sozietate berria. Eta hori, eskualdeko ekimen publikoko industrialdeen bukera izan daiteke.